Laugarren greba eguna dute ostegun honetan kamioilariek erregaien neurri gabeko garestitzearen aurka protesta egiteko. Atzokoan Jaurlaritzaren egoitzara eraman zituzten aldarrikapenak eta gaurkoan berriz kamioi karabana abiatu dute goizeko 8etan Zierbenatik Elorriorako bidea hartuta. Zenbait sektoretan nabarmena da lanuztearen eragina. Espainiako Esne Industriaren Federazioak adibidez iragarri du gaurtik aurrera bere jarduera etengo duela. Gauzak horrela, esnekiak ekoizteko beharrezkoak diren produktuak banatzeari, ontziratzeari eta gordetzeari utziko diote. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 17 ditu gaur, osteguna da, eta energiaren eta lehen gaien neurri gabeko prezioaren igoera kataka estuan jarri du baita ere lehen sektorea. Izan ere, garraiolarien grebak arrantzaleak portuan geldi utzi ditu aste osoan, baina nekazariak eta abeltzainak ere kezkatuta daude. Hemen oraingoz bildu dute eta ari dira biltzen, hemen zirkuito motzagoak dira, kaiku biltzen du, ez dakit ze eragina izango duen, baina bai, eragina oso kaltegarri izan daiteke, hau egunero bildu behar den produktu bada eta egia esan jendea larri dago, eta ez bakarrik esne bilketarekin. Ze horre pentsu etxeak eta ez dira jasotzen materia primari, eta segurazki laster pentsu falta ere izango da. Orduan, bai, nahiko kezkatuta dago jendea eta ikusiko dugu honek zenbat irauten duen, baina transportearen dependentzia alakoa denez, indarra hori dute transportistek eta segurazki haiek ere bai dutuzte franko arrazoi grebara joateko, baina kalteak handiak izan daitezke. Testuinguru ekonomiko honetan gutxienez beste 2 aste itxaron beharko dute Hego Euskal Herriko biztanleek energia garestiaren aurkako neurri sakonak antzemateko. Izan ere, Espainiako gobernuak martxoaren 29ko ministroen kontseiluan hartuko ditu zenbait neurri, besteak beste gasak ez baldintzatzea argindarraren prezioa. Europako Batasunaren adostasuna iritzi gabe, erregaien prezioa jaisteko zenbait erabaki hartu dituzte jada estatukide batzuek, haien artean Frantzia estatua. Horrela, Jan Castex lehen ministroak iragarri du apirilaren 1etik aurrera esantza eta gasolioa 15 zentimo merkatuko dituela eta gaurkoan gainera erresilentziarako plan ekonomiko eta soziala izenekoa aurkeztu du. Energiaren prezioaren inguruan krisi luzea espero baitu Parisko gobernuak eta horri erantzutera dator planak. Neurri nagusia izango da Frantziako estatuak bere gain hartuko duela, enpresa batzuen gas eta argindarraren gainkostuaren erdia. Eta bien bitartean aurrera jarraitzen dute Ukrainako gatazkari konponbidea emateko Errusiaren eta Ukrainaren ordezkarien arteko negoziazioak. Izan ere, Ukrainak eta Errusiak aurrerapen esanguratsuak lortu dituzte azken negoziazioetan eta bi aldeak gerra eteteko 15 puntuko lehen plan baten xehetasunak negoziatzen ari dira Financial Times egunkariak atzo aurreratu zuenez. Zirriborro horrek suetena eta Rusiako tropen erretiratzea biltzen ditu, baldin eta Ukrainiak neutraltasun estatusa aitortzen badu, hau da, herrialdeak NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundean ez sartzeko konpromisoa hartzeaz gain, aliatuen base militarrak edota herrialde horien armamentuak hartuko ez dituela hitzematen baldin badu. Eta aldiz, Krimea Errusiaren parte dela onartzeari eta Luhanskeko eta Donetskeko herri errepubliken independentzia aitortzeari dagokien punturik ez dute jaso. Errusiako presidente Vladimir Putinek esana du, meniarako ezinbestekoa dela bi baldintza horiek betetzea.
Argi dagoena da Ukrainako gerrak inplikazio asko dituela mugetatik haratago ere, eta munduko ordena aldatu daitekeela gatazka honen ondotik. Izan ere, Moskuk Venezuelarekin, Nikaraguarekin eta Kubarekin dituen aliantzak kezka handiak sortu ditu dagoeneko Washingtonen. Bero Satrustegi kazetaria da eta honako galdera honi erantzungo dio. Eta horixe da, Latinoamerikako herrialdeen interesak mendebaldetik geroz eta urrunago daude? Bai eta ez. Esanen nuke Latinoamerikak beste bide bat hartu duen bitartean, mendebaldeko interesetatik aldenduta, mendebaldeak bere begiak Latinoamerikan jarri ditu, aspaldi eginez bezala. Beraz, interesgarria izanen da hegoaldeko herrialdeek hartuko duten jarrera aztertzea. Egia da ordea Latinoamerikako herrialde askok, Boliviak, Mexiko, Hondurasek, Txilek, Peruk, mesfidantzaz begiratzen diotela natori. Eta hauetako askok oso harreman estua dute gainera Txinarekin negozioi dagokienez. Orduan ikusteko dago Washingtonek Venezuelarekin, Kubarekin edo Nikaraguarekin ireki dituen ateak akordiotara iristeko izanen diren, hala ematen zuen hasiera batean gutxienez, Bidenek Venezuelari jarritako blokeoak kentzeko asmoa zuela zirudien, edo bestetik ate horiek marra gorriak zehazteko balioko duten. Latinoamerikako mapa politikoan Jair Bolsonaro, Brasilgo presidentearen jarrera izan da agian azpimarragarriena. Ideologia liberala eta eskuindarra duen politikaria izan da, Bolsonarok ez du bat egin nazioarteko Putin gaitzesteko ideiarekin. Joe Bidenek errezeloz begiratu duen erabakia izan da honakoa. Beraz, mundu mailan benetako ezegonkortasuna bizi da eta gertutik jarraituko ditugu besteak beste Latinoamerikako herrialdeen pausuak eta erabakiak. Eta aipatutako krisi energetikoaren testu inguruan, ohikoak ez diren argazkiak ere utzi dizkigu egoerak, izan ere Ameriketako Estatu Batuak petrolio eske ateak jo ditu Venezuelara. Nicolás Madurorekin harremanetan izanik egoera ulertzeko gakoak emango ditu Bero Satrustegi kazetariak. Momentuz zaila da ondorioak ateratzea, azken batean Venezuelako atea jo izana biziraupenerako aukera izan da nolabait eta hitz gutxitan esan da. Azken batean Bidenek diktadoretzat jo du Maduro eta oposizioaren harridura piztu du lehen kontaktu honek. Washington eta Venezuelaren arteko lehen bileraren ostean hasi dira pausuak ematen. Madurok adibidez 2 preso estatuatu arraskatu ditu elkarrizketak mantentzeko premisarekin. Estatu Batuen asmoa petroleoa jasotzen jarraitzea da, krisiari aurre egin ahal izateko. Hala ere, motzera aukera bat izan daitekeen arren, luzera konpromezu ekonomikoa eskatzen duen akordioa da. Jose Toro Jardi ekonomilariak argi azaldu du. Ezinezkoa da Venezuelaren petroleo ekoizpena Errusiaren ekoizpenarekin alderatzea. Egunean, Errusian ekoizten diren upelak produzitu ahal izateko Venezuelak 25.000 milioi dolar bideratu beharko lituzkelako. Orduan egoera berriro ere oso ziurgabea da eta gakoak izanen dira hurrengo egunak akordioek hartzen. Eta gurera itzulita aurreko larun batean Bidasoa ibaian desagertutako pertsona bilatzeareko lanak amaitutzat ematea erabaki dute Larrialdiko zerbitzuek, ertzaintzak adierazi duen bezala. Ibrahim Diallo da, 24 urteko Senegaldarra desagertutako hau da Narbeon. Segurtasun saila jakinarazi du bertan behera utzi duela Lapurdi eta Gipuzko arteko Bidasoa ibaian larun batean desagertu zen 24 urteko senegaldarraren bilaketa. Orain arte ez dute bere arrastorik aurkitu eta pista gehiagoren zain gaur goizan bilatzera ez irtetea erabaki dute. Ertzaintzak ordea zer gertatu zen ikertzen ari dela zehaztu du, baina oraingoz hori da erabakia, lanak bertan behera uztea. Gertatutakoa gogoratuz Ibrahim Diallo 24 urteko migratzaileak larun batan egin zuen Bidasoa ibaia zeharkatzeko ahalegina, baina itxuraz ez zuen lortu eta ordutik desagertuta dago. Irungo Harrera sarearen arabera azken astean migratzaile ugari aritu dire ibaia gurutzatzen. Ez beharra aurreikus zitekeela salatu dute eta gauzak horrela 100 lagun bildu ziren aste hasieran Behobiako zubian guztientzako korridore humanitarioak eskatuz, migrazioa heriotzarekin lotzen jarraitu behar ez izateko.
Testuinguru honetan Xabier Legarreta Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak berretsi zuen pertsone zirkulazioa bermatze aldarrikatu behar dela. Honek transito seguruak beharrezkoak direla bai Ukrainiatik datozen jententzako, baina baita ezin garaztu oindala urtetik ona hainbat eta hainbat gizon eta emakume dabiltzezela Afrikatik Europarako bidea hartzen eta honentzako beharrezkoak dira honek transito seguruak. Eta gaur azpimarratu du harrera sistema antolatza dela orain lehentasuna, inor kalean gera ez dadin. Bestalde 25. arrazakerearen eta xenofobiaren aurkako martxa egingo dute igandean Pasaia eta Donostia artean. Irun eta Hendaiako mugako migratzaileei egiten zaien kontrol selektiboa eta paperik ez duten eta mugak zeharkatu nahian bizitza jokatzen duten migratzaileek bizuten babesgabetasun egoera salatzeko baliatuko dute martxa. Eta 2020 urtean konfinamenduaren testuinguruan ertzaintzak erasotu zituen Fatima eta haren semea gaur epaitu dituzte Bilboko auzitegian eta sos arrazakeriak salatu duenez poliziaren arrazakeria eta migratzaileen kriminalizazioa dago honen atzean. ¡Basta ya de racismo policial! ¡Basta ya de racismo policial! ¡Basta ya de racismo policial! No a las paradas racistas, a los cacheos humillantes en la vía pública, a las agresiones y violencia que se ejercen desde los diferentes cuerpos de seguridad vasca contra las personas racializadas y migrantes. ¡Basta ya de racismo policial! ¡Basta ya de racismo policial! ¡Rompamos hartas ya de racismo policial! ¡Rompamos hartas ya de racismo policial! Eta Eusko Legebiltzarrean bihar bozkatuko da hizkuntza itunerako alderdiek eginiko zuzenketak eta dagoeneko oinarrien inguruko aurreakordioa lortu dute hainbat alderdik, horien artean Unidas Podemosek, EAJak eta PSE kontzertazio unibertsala amaitzea eta segregazioa bukatzeko tresnak adostu dituzte. Miren Gorrotxategi, Unidas Podemosiuko bozeramailea. Oraindik gauza batzuk orrazteko eta bukatzeko badaude, baina eta horregatik zentzu horretan jarraituko dugu negoziatzen, oraindik 2 egun ere gelditzen zaizkigu jarraituko dugu negoziatzen, baina bai esan dezakegu gaur eta gobernuarekin hitz egin da gero gaur esan dezakegu badaukagula aurre akordio bat. Eta aurre akordio hori lortu dugu, lehen esategunen gobernua mugitzen ari ginela, uste dugu gobernua mugitu dugula dagoeneko eta guk aipatutako 2 ardatz horien inguruan adostasun nabarmenak eta garrantzitsuak lortu ditugula. Hezkuntza ituneko lehen zirriborro horrekin ados ez dira sindikatuak eta horren aurka egiteko grebara deitu dute martxoaren 25-erako. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza itunaren zirriborrorekin bat ez datozela aldarrikatzeko greba eguna deitu dute martxoaren 25-erako ELA, LAB, PSTEILAS eta Comisiones Obreras sindikatuek eta mobilizazioak ere egingo dituzte hilaren 18an eta 28an, publikoa euskalduna eta propioa lelopean. Gure hezkuntzaren etorkizunean langileok zer esan handia dugula uste dugulako, datorren asteotarako eta legebiltzarrean emango diren bozketei begira, hemen gaur gauden sindikatuok mobilizazioak deitzeko erabakia hartu dugu. Hemendoa besteak beste intzitzea du helburu. Akordio zirriborro hori ez aigula gustatzen. Orduan ikusiko dugu zer datorren, baina behintzat guk nahi dugu indarra horretan egin, langile hone hitza eta aldarrikapenak jasotzeko. Lege eraginkorra izan dadin, zenbait baldintza bete behar direla azaldu dute sindikatuek, besteak beste publikoa izatea, segregazioari aurre egiteko helburua edukitzea eta langileen zein ikasleen eskubideak bermatzea. Oinarri hauek bete beharko dituzte diru publikoa jasotzen duten eskola guztiek.
Halaber, eskola publikoko eragileek legeari buruzko eztabaida abiatuko dute. Izan ere, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteak eta eskola publikoaren zuzendaritza elkarteen federazioak eskatu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea, hezkuntza eta gizarte adostasun zabal baten emaitza izatea, eta akordioaren lehen zirriborroaren balorazio kritikoa egin dute, ez dituelako jasotzen Euskal Eskola publikoaren aldarrikapen historikoak. Bien bitartean, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak uste du ez dela grebarako unea. Elkarrizketarako eta ekarpenak egiteko unea da, oraindik lege asmorik ere ez den hezkuntza hitzarmenaren bitartez oinarriak finkatzeko. Bestalde, Elkarrekin Podemos IU taldeak akordioa lortu du Eusko Jaurlaritza osatzen duten bi alderdiekin. Legebiltzarrean izapidetzen ari den etorkizuneko hezkuntza legearen oinarrien inguruan. Eta euskararen kaleko erabilera neurtu da udalerri euskaldunen mankomunitateko herrietan bigarren aldiz, eta 2021eko neurketek 2017koak bereko emaitzak eman dituzte, baina ñabardura batzuekin ere. Ikerketak eman duen azaritzeko gurekin dugu pantailaren beste aldean, Gari Goikoetxea, Webmako teknikaria. Eguerdion, Gari? Bai, kaixo, eguerdion. Oro har, zeintzuk dira ikerketatik atera dituzuen ondorio nagusiak? Lehen bizi ondorio nagusien artean kokatu beharko genuke euskararen erabilerak Webmako udalerrietan bere horretan jarraitzen duela. 2017an egindako neurketaren emaitza berbera jaso dugulako, 60% pasatxo, Webmako herrietako kaleetan euskaraz aritzen direnak, baina emaitza orokorren azpian ikusi dugu txanponaren bi aldeak dauzkagula gure udalerrietan. Batetik arnasguneak izango genituzke, Webmaren udalerrietatik udalerririk euskaldunenak, euskaldun ehuneko handiena dutenak eta kalean euskara gehien entzuten den herriak, horietan beste tamaina euskara gehiago entzuten da, baina ikusi dugu joera nolakoa den, 3 puntu jaitsi da euskararen erabilera herri horietako kaleetan. Txanponaren beste aldean izango genituzke, arnasguneak ez diren euskararen ezagutza txikiagoa daukaten udalerriak, kasu askotan udalerri handiagoak biztanle kopuruz, eta horietan ikusi dugu euskararen erabilera apalagoa izan arren, horietan pixka bat igo egin dela euskararen erabilera. Beraz, titular bat izango genuke batetik, 2017ko erabilera berbera izan dela Webmako udalerrietan oro har, baina horren azpian txanponaren bi aldeak izango genituzke. Eta era berean ondorioztatu daiteken beste gauza bat, erabilera zuzenean dagoela ezagutzarekin, zuzenean lotuta dagoela, baina ñabardurak ere badirela eta horrekin nahikoa ezagutzarekin nahikoa ez dela baita ere, ezta? Hori da, ikusi dugu, udalerri batean zenbat eta euskaldun gehiago, kalean euskara gehiago entzuten dela. Noski hori logikoa ere bada, azkenean jendeak behar du norekin hitz egin, ingurua euskalduna baldin bada, kaleko hizkuntza nagusi euskara baldin bada, ingurua zure inguru euskara aritzen baldin bada, horrek berak norberere bultzatzen du euskaraz aritzera, eta hori da zuzen ere udalerri euskaldunek eta arnasgunek euskararen normalizazioan duten garrantziaren erakusle nagusietako bat, bai? Euskaraz bizitzetik, euskararen normaltasun horretatik gertuen dauden eremuak direlako. Ikusten dugu ere, ñabardurak egin behar zaizkiola horri, batetik ikusi dugulako eremu euskaldunen horietan, arnasgune horietan bilakaera negatiboa dela, eta horrekin batera ikusten dugu adin taldekako erabilera ere ez dela berbera. Askotan aurreiritziak oso errotuak izaten dira, bai, umeek eta gazteek ez dutela euskaraz egiten helduek adina edo adinekoek adina, gure azterketan, beste azterketa guztietan bezalaxe, berretsi da, gure herrietan ere, arnasgunetan eta udalerri euskaldunetan ere, umeak direla euskaraz gehien egiten dutenak, ondoren gazteak, eta atzerago daudela helduak eta adinekoak. Beraz, uste dut, argazki bat mahai gainean jarri duela azterketa honek, eta orain gerituko zaigun etxeko lana izango da, udalerriz udalerri hausnartu, zer eman duten emaitza hauek, eta horren argitan neurriak hartzen jarraitu. Izan ere, esan duzun bezala umeak dira, gaur gaurkoz euskaraz gehien aritzen direnak, eta adinez gora egin ahala, apaltzen joaten dela erabilera hori, beraz, orain datu horiek aztertzeko unea, ezta? Dena den, egin duzuen ikerketa honetan, zen nolako prozesua izan da, izan ere, hainbat solasaldi, milaka solasaldi, beste milaka solaskide ere behatu dituzue, beraz, sakona da egin duzuen ikerketa. Bai, kasu honetan, kontuan izan beharko genuke, euskararen inguruko gainerako ikerketa gehienak ez bezala, kasu honetan ez gara inkesta bati buruzari, alige jendeari guk ez diogu galdetu, kalera irteten zarenean ze hizkuntzatan egin ohi duzu, baizik eta jendeari ezer galdetu gabe, gu geu irten gara kalera, behatzaileak irten dira kalera, eta aprobetxatu nahi nuke hau behatzailei guzti eskerrak emateko, gure herrietan 100 behatzaile aritu direlako neurketa hau posible egiten, sistema aldetik, sistema ez dauka konplexutasun handirik egia esan, behatzaileak kalera irteten dira,
telefonoko aplikazio batekin, eta fina zer egiten dute entzun, kalean dabilen jendea ze hizkuntzatan ari den, eta jende horren ezaugarri batzuk jaso. Batetik haien sexua, bestetik adintaldea, eta bestetik elkarrizketa horretan aurrik presente badagoen ala ez. Bai baitakigu aurrak tartean daudenean euskararen erabilera nabarmen handitzen dela. Beraz, 3 ezaugarri horiek jaso, hiztunari ezertxo ere galdetu gabe, beraz adinarena esate baterako gutxi gora bera egiten da, bai? Daukan itxuraren arabera apuntatzen da ze adintaldetako den hiztun bakoitza, eta ikerketa honen indargune nagusia zein da, ikerketaren volumena, bai? Herrietan datuak fidagarriak izan daitezen elkarrizketa eta jende asko harrapatu behar da hizketan. Alegia hau ez da arratsalde batean herri txiki bateko plazan jarri eta ikusi egun horretan jendea ze hizkuntzatan ari den. Hau egun batean bai eta hurrengoan ere bai egin egiten da. 16 orduz behatu ditugu gure udalerrietako kaleak herri bakoitzean eta datu aldetik ikerketa mardula da. 75.000 elkarrizketa baino gehiago jaso dira gure herrietan, 229.000 lagun baino gehiago entzun ditugu hizketan gure herrietan. Beraz horrek hori biztanleriarekin, udalerri hauetako biztanleriarekin konparatzen baldin badugu, esan nahi du herri hauetako kaleetan ibiltzen den biztanleriaren parte handi bat jaso dugula. Espero dezagun gehienetan biztanle horiek konturatu gabe jaso dugula hizketan, eta horren emaitza da gaur atera dugun ondorio, bai? UEMako herrietako kaleetan zenbat euskara entzuten da. Baduda barik datu fidagarriak, bazkarrik asko Gari Goikoetxea gurean horietako batzuk partekatzegatik. Eskerrik asko zuen ondo izan. Eta gezaldatu behar dugu, izan ere ardo ekologiko eta naturalen lehen azoka antolatu du Biba Ardoak Euskal Mahastizain eta ardogile ekologikoek sortutako kooperatibak. Martxoaren 20an eta 21an ospatuko da hori, hau da igandean eta astelenean, eta Donosteko Tabakaleran izango da. Taba espazio gastronomikoan bertan izango dira 15 etzaldeko mahastizain eta ia 100 ardo dastagai izango dira. Ekimen honetaz gehiago jakiteko bat egingo dugu zuzenean Arturo Villanuevarekin. Eguerdion, Arturo. Bai, eguerdion. Esan bezala, Euskal Herriko ardo ekologikoen aurreneko azoka izango da honakoa, asteburuan hasiko dana, eta ardo kultura berriaren mugarria izango dena baita ere zuen balorekin lotuta. Bai, harrigarria irudi lezake, Euskal Herriko ardo ekologikoen lehen azoka izatea hau, baina nik uste dut erakusten duela, azken urtetan gero eta mahastizain ardogile gehiago horrelako naturarekiko eta gure osasunarekiko errespetuan oinarritutako ardoak eta kalitateko ardoak ekoizten dituztela, eta nolabait nik uste erakusten duela, heldutasun puntu batera heldu garela, ziurrenik gure inguru geografiko eta kulturalean beste mugimendu hori lehenago heldu da, pozik gaude horretara iritsi izanaz. Eta gainera, esan daiteke ez, pandemiaren ondoren, ez, 2 urte luze hauen ondoren, sektoreari bultzada emateko aukera paregabea izango dela baita ere. Bai, zalantzarik gabe, 2 urte hauetan pandemiak erakutsi digu naturaren mugak, klima krisia eta kontsumo eta ekoizpen eta garraio krisia izan duguna, horre guztiak erakusten dugu badagoela beharra beste era batean ekoizteko, kontsumitzeko, eta zentzu horretan erraten genuenez, ardo ekologiko ekoizten dituzten mahastizain ardogileak elkartu, beraiekin batera beso zabalik hartu gintuzten ostalariekin bat egin, eta denon artean ardo kultura bizia sustatu nahi dugu, eta mugimendu horren mugarra izanen dira Biba azoka ironen duten bi egun horiek. Biba Ardoak azoka hori, martxoaren 20an eta 21an, esan bezala, 15 etzaldeko mahastizain bilduko dituena eta 100 ardo baino gehiago dastatzeko izango direna, baina ez hori bakarrik izan ere, gitarra zabala prestatu duzue, imagenetan ikusi dugu baita ere DJ-ak egongo direla, musika, giroa, egongo dela, ez dela faltako, ez da? Bai, azkenean, lehenbiziko edizio honi eman diogun leloa da ardo kultura bizia, garai hauek eskatzen diguten eta garai hauek
ezartzen dizkiguten erronken araberakoa, eta zentzu horretan, guretzako garrantzitsua da ardo kultura aldatzea, gaur egungo egoerara ekarri, eta, azken finean, kultura eta agrikultura berriro lotzea. Ez da kasualitatea, hau dena antolatzen dugula Tabakaleran, kultur garaikidearen zentroan, ezinbesteko iruditzen zaigu, espazio, momentu, bi egun, nolabait berriro elkartu, berriro gozatu, komunitatea berrosatu, eta azkenean ardoa eta ardo kultura hori da, ez? Gozamena eta elkartzea eta nolabaiteko enpaste soziala. Eta horregatik bi egun hauek badira irekiak deneri, ez bakarrik profesionalari, herritarrei ere, herritar orori, guk sustatzen dugun ardo kultura da ardo kultura osasuntsua eta herritarra batez ere, eta zentzu horretan, inguru kultural batean antolatuko dugu, erabat informala, eta hor nahastu nahi ditugu ere, kulturaren beste arlo batzuk, musika, eta horretarako etorriko dira Donion Eloizuneko dia irratiko DJak, igandean izanen da hori atxaldeko 5:00 gaueko 11:00 arte, eta testuinguru horretan ere, guretzako ezinbestekoa da, lotura gure ostalariekin, ostalari eta sukaldari engaiatuekin, eta kasu honetan gonbidatu ditugu guretzako horretan nabarmentzekoak diren Fede Patxa, Astigarragako sukaldaria, hainbat proiektuetan dabilena eta jaso izan dituena nekazaritza iraunkorrarekiko duen konpromisoarengatik hainbat sari, eta Miarritzetik helduko zaigu Nikola Breton, jatetxekoa, eta biakalariak lan egiten dute tokiko ekoizlekin, eta tokiko ekoizleen produktuekin osatuko dute mahastizainen afaria deitzen duguna, eta hori izanen da, momentu goren bat bi egun hauetan, ez? Egitarau zabala beraz, eta ardoaz gozatzeko aukera paregabea beraz Biba Ardoak kooperatibatik antolatu duzuena. Arturo Villanueva, eskerrik asko gurean izategatik. Mila esker zuei. Eta gaur, osteguna, badakizue, ostegunero legez, hitzordu bat duzuela hemen Hamaika Telebistan zer eta musika zuzenean zaioarekin gaurkoak zer ote dakar. Hori sebera galdetuko diogu Koldo Otamendi aurkezleari, pantailaren bestaldean daukagu. Eguerdion, Koldo? Eguerdion. Esan bezala, gaurkoan zein talde ezagutuko dugu? Gaurkoan SAB taldea ezagutuko dugu, beste era batera esan da, sistemak arriskutsuak dira. Bizkaiko talde bada, Algorta ingurukoa, Iruko moduan dator eta rock koordenadetan. Eta hainbat eta hainbat talde bezala, ez da, pandemia garaian egositako diska batekin datoze oraingoan. Bai, hori da, azken garaian aurkezten ari den disko gehienak hor sortu dira, azken 2 urte hauetan, etxean zirriborroak egin, izan dutenean Entsegu lokalean kantuak borobildu, eta estudiora joan grabatzera eta diskoak kaleratu, ez? Hau da, Aieru diskoaren funtsa edo behintzat horrela eraiki da, ez? Etxean egindako kantu zirriborro batzuk, Entsegu lokalean borobildu eta estudioan landu. Aipatu duzu Entsegu lokala, talde honetarako behintzat bere biziko garrantzia duena izan ere jotak edabiltza kantuak ateratzen eta horixe islatzen du 3 urteko mugan, epe mugan, 3 urteko epean egin duten sorkuntza guzti hori. Halaxe da, 3 disko atera dituzte azkeneko 3 urtetan, taldea 2019an sortu zen eta esan bezala jardun handia izan dute, ez? 20 kantu inguru plazaratu dituzte 3 diskoetan, eta imaginatzen dut ere Entsegu lokaleko zirriborroak askoz gehiago izango direla, ez? Hori dira argia ikusi dutenak. Azkeneko diskan 10 kantu bildu dituzte, Aieru izenpean, Urtzi Izak grabatu die diskoa, eta gure esku dago guk denak gozatzeko zuzeneko emanaldietan. Eta grabaketaz gain, beraiek ere produzitu egiten dute, beraz, talde osatua da dutena. Bai, kantuak ja Entsegu lokaletik borobilduak eman zituzten estudiora eta Urtzi Izarekin, soinu teknikariarekin borobildu orraztu dituzte. Ez azkenean garrantzi handia dauka soinu teknikariaren aukerak eta disko bat grabatzeko unean, kantuak hor daude, kanturik gabe ezin estudiora joan, eta kantu borobiltze horretan teknikariek duten jakinduria o maisutasuna hori nabaritzen da ere grabaketetan. Esatelako diskonetako base ritmiko oso potente dator, bajuak presentzia asko dauka
taldean eta teknikari batek ere hori ikusi behar du eta hori potentziatu, ez? Eta kasu honetan, esan bezala, base ritmiko oso potenta duen taldea da honakoa, gitarra jostari ibiltzen dira base ritmikoaren gainean, eta hotxetan ere lan polita dago. Eta dagoeneko hasi dituzte, Jeru dizka berri honen aurkezpen kontzertuak, eta ez dakit zenolako kontzertuak, zenolako emanaldiak eskaintzen dituzten? Bueno, taldeak eskainituen kontzertu gehienak pandemian izan dira, eta azkenekoak esaterako goroitzapen oso ona dute Larrabetzun eskaini zuten, hori bai Gaztetxean eskaini zuten emanaldia. Lukiek taldearen ondoan ibili dira, oso konbo polita osatzen dute bi taldeak, Atiko Estereo diskoetxeko kideak dira bi taldeak, eta bildu horretan esan daiteke, konbo ona egiten dutela zuzenean joateko, ez? Bakoitza roka lantzen du, bakoitza bere nabardurekin, baina ni uste bi taldeak elkartzen dituzu kontzertua fitx berean, eta oso potentea dela emaitza. Saio osoa ikusteko, aukera badakizue Hamaika Telebistan zuzenean, arratsaldeko 8 eta 4 baita ere gaueko 10 edo bestela hamaika.eu atarian nahieran, eta baita ere YouTubeko kanalean. Koldo eta Mendi, eskerrik asko beste behin gurean izatagatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian, zuzen, Sat taldearen azken diskaren Nire lepora bideokliparekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Izan ere, gaurkoan gurekin izango dugu Igone Etxebarria Labairu Fundazioko zuzendaria. Orain arte. Why did you come here? Because I tried to commit suicide. Yes, I knew that, of course. But what I don't know is why you tried to do this. Could you tell us how you did it? I took an overdose of pills. 100, didn't you? 100, yes. And why did you want to commit suicide? Because I didn't want to face anything. Sakone, nire sulla privatuan, ne, da nire bekatuak gaitz, idazten nituena gaurko gai, zure begien gura lehortzen, utzitako malkoak esitzen, galdutako denborak, ez nara inora berri zai, usteldutak ororak astiro dator nire lepora, salto nahi, gainot salto nahi, esan agun denbora gaur ez nara inora, salto nahi, gainot salto nahi, esan agun. Just in time, behar nauzunerako hang to dry, behin gozbukatzeko pare bat akorde do. Gaurkoz bai, nahikoa ikusteko estela gai, lehiotik botatzeko ta matzak zer dio poor guy. It didn't land to follow, hartza zuzokan itelepon. Eta gunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Igone Etxebarria, Labairu Fundazioko zuzendaria. Eguerdion eta ongetorri Hamaika Telebistara. Bai, eguerdion da eskerrik asko konbitiagaitik. Hain zuzen Labairu Fundazioak, baita ere Etnikera Euskal Herriak, Euskal Herriko Atlas etnografikoaren bertsio digitala sortu berri duzue, baina hasteko eta behin ez, azaldu dezakezu zertan datzan Atlas etnografikoak? Bueno, Atlas etnografikoa da etnografiari buruzko ikerketa bat, eta Euskal Herri osoa hartuta etnografiako deskribapenak eta batzen dituena. Eta atlas bat da, atlas modura, kontzeptu operak erakusten dago moduan, gertaera kultural bakotsari, bakotsa aztertzen da leku guztietan, zelan adierazten den eta konparetako. Eta hori da 50 urtean egindako ikerketa bat, eta Barandiaranek asmau eban edo proposatu eban egin beharko litzatekela, eta gero etniker taldeek egin izan dabe ikerketa da, ez da. Urtean egiten izan dabe kanpaina bat, eta kanpaina esan gure da,
lurralde guztietan inkestak egitea, ez da? Oda, ikertzaileak urtetan dire, informanteen bila, eta informantei inkesta bera, beti gero datua konparatu izateko, egin. Eta batutako informazioagaz, bakotxak osotuten da memoria bat, eta gero egiten da danena batera aztertu. Eta horren emaitza da atlas hau. Aipatu duzu, ez da 50 urteko lana dela, 80. hamarkadan hasitakoa, beraz lan mardula eta emaitza ere hori zebera islatzen du. Bai, holako lanak epeluzekoak dira eta gatza da hainbeste denporan irautea eta konstante izatea, segora bera asko egoten dira bitartean, ez da? Baina, bueno, heldu dan lekuraino behintzat heldu da eta hori hor dago eta hori hor dago betiko. Hasi, bai, 70 hamarkada inguruan hasi izan, baina asmoa lehenautik etorren. Ze Barandiaran bera, kasureko 1921, ontxe urte egin dauz, Anuario de Eusko Folklore aldizkaria. Eta horria hasi ziren etnografia batzen, artikuluak argitaratzen, eta bar, ez da. Gero Barandiaran, klaro, joan zan atzerriratu egin behar izan eban, eta iparraldean egon zan, da Sara inguruan eta egin ebazan olako ikerketak. Eta berak baukan hori gogo hori, orduko Europako korriente, ikertzaileen korrienteetan eta oso jakitun, oso egunean egoten zan, eta berak ja baukan hori atlasa edo, bueno, olako ikerketa orokor bat, deskribapen orokor bat egiteko gogoa edo amesa edo baukan, ez da? Eta, bueno, gero ja 70 pikuan etorri zanean, bueltau zanean, Nafarroako Unibertsitatean egon zan irakasten, eta hango Euskal Kulturako katedran, eta ja hortik hasi zan apur bat ernetzen hori gizera, ez da? Gurari hori, eta hor sortu zan bere ikasle taldearen bitartez etniker Nafarroa, eta gero egin ebezan lurralde bakotxeko olako etniker taldeak. Eta ja eratu ziren konfederazio modura, danak alkarregaz edo bakotxa bere lurraldean, baina gero danak alkarregaz lan egiteko. Orduen da, prozesu luze bat, ja 70ean edo martxan hasten dana proiektu honetan. Eta bitartean antzeko edo horregaz lotutako beste proiektu eta beste lan batzuk egin izan da benak. Eta zein ekarpen egin diezaioke Euskal Herriko atlas etnografikoak gaur egungo euskal gizarteari, batez ere belaunaldi berriei eta nolabait transmisioarekin lotuta ere? Nik uste dut ekarpen handiena dela transmisio aldetik, ez da? Hau lan hau, hasi zanez, 70ean eta lehenengo inkestak eta batez be, ordutik hori baino lehenagoko informazioa jasotzen dabe. Gero gaika landu izan da, ez da? Kanpainak eta eginda gero, gai bat, esate baterako, elikadura. Elikaduraren ganeko lana, oindala urte asko argitaratu zen, eta bakotxa argitaratzen den sasoiraino heltzen da, baina, momentu baten sarratu egin da, ez da, ikerketa hori. Eta beti dau bilakaera, eta ordutik ona be bai, hau ondarea da, eta ondarea bizia da, eta bizia dan aldetik bizi dagoena beti dago aldatzen. Orduan jaso izan dira hainbat gauza eta hainbat informazio, eta horrek erakusten duzku itxegora bera nondi gatozen, ez da? Orduen gaur eguneko jenteak jakin gure badau nondi gatozen, eta hainbat gauza segaitik egiten diren, kasurako, edo lehenago holan egiten baziren, edo diferente, edo zertan aldatu dan. Zentzu horretan, uste dut informazio piloa dau, piloa, asko be asko. Eta oso onuragarria izan da gure dagoen guztian entzat, ganera oso erreza da erabilten eta ulertzen, eta ez da aditua izan behar, ez da ikertzaileentzat, eta ez, edonorentzako balio dau, eta edonok ondo ulertzeko moduen esan da dago, eta transmisio horretan, hainbat gauza transmisiotik aldendu dira, jaztire transmititzen lehen hauko moduen, ja, etxeko famili zabalak, tertulia luzeak egiten ebesanak, eta hori horri gauzak asko aldatu dira, eta transmisio mota hori gerota gitxiago egiten da, baina hor dago idatziz, eta lehen papelean egondana, boin sarean egotera, askoz beharrezago konsultetako, askoz be malguago, eta ganera emoten dau modua, liburuak dira, liburu honetan dau hau, eta liburu honetan hau, eta liburu honetan hau, baina hemen sarean dana batera dago. Eta orduan informazioak batetik bestera mobidu zeintek ez da,
elikaduraren gaia aztertzen danean, hor dago ogia kasureko, ogiaren ganeko jakingarria, zelan egiten dan, labaldia zelan egiten dan, zelan jaten dan, nok eta hori dana, ez da. Baina gero nekazaritzako gaia lantzen danean, ogi hori egiteko behar dan uruna nondi datorren, zelan egiten dan, non zelan lantzen dan, errotara eroan behar dela, eta edo heriotzako ikuneak aztertzen direnean, hor agertzen da, aitatzen da, aldi baten, hildakoari ogia eskaintzen jakola. Informazio horrek alkarregaz ikusi alizateko, edo mugikortasun, edo bilatzeko errestasun hori, sareak emoten da, bete-betean, eta oso lagungarri izan daiteke. Aurrerago jogorratuko ditugu adibide batzuk, baina dena den, aipatu duzu, ez da, informazio hori eskuragarriago egoteko, digitalizazio erantzako pausua eman duzuela, pandemiarekin atzeratu egin da digitalizazio prozesu hori, baina aurkezpena atzeratu da. Dagoeneko, baina dagoeneko sarean dago, baina esan beharra dago oraindik ere edukien edukitako asko gazteleraz dagoela, ez da? Bai, hau proiektu hau hasi zanean, euskerea ez egoan batasun IP, idazteko ganean lurralde diferentetako jenteak eta ahos komuniketako hainbesteko arazorik ez, baina idazteko eta bai. Eta orduan, ikertzaileak proiektu honetan beti dira lekuan lekukoak. Oso importantea da, herri bat aztertuko bada, herri horregaz zerikusia daukan ikertzaileak egitea, bai urrekotasunagaiti, persona baten gana bazoaz bere eguneroko hau ze preguntez, ezaguna bada, eta ganera jakiteko ze pregunta hau eta kontestualizetan, ez da? Orduen, holako urrekotasuneko ikerketat direnez, asko eta asko euskeraz beginda dagoz, ze lekuan lekuko hizkuntzan egiten dira, eta gure artean badakigu hizkuntza bat baino gehiago dauela. Eta, lekuan lekuko hizkuntzan egin arren, eta alan dagoz eginda, eta monografiak, lan puntualak, eta gauza asko argitaratu izan dira euskeraz bebai. Baina momentu horretan erabaki izan, redazio orokorra, lanketa orokorra, gaztelaniaz egingo zala. Eta, gero horreri jarraitu jako, beste barik. Eta orduan, lan osoa dago redazioa erderaz. Baina, esangotzut hor dauela euskera askoz gehiago, hainbete euskarazko liburutan baino. Eta gehiago eta kasi hobea, hobea edo txarragoa hori, ez da igual kriterio hori lan esan beharra, baina bai egon da alegin itzela, da oneri zen esaten jako, eta bai, hau da guretzat da opila, eta bestean zata ogia, eta bestean zata ez dakiz ere, eta era horretako informazio pilo bat hau, ez da? Bide batez emoten dana euskeraz bebai. Eta digitalizaukeran gure genduan, ondo gongo zan itzultzea bai euskerara, inglesera bebai, zabalkunderako, eta baina eska hain da lan potoloa, eta egin dugu alegin bat, eta orduen kapitulo sarrerak, eta zer batzuk badagoz itzulita, euskeraz, inglesez da frantzesez. Baina, zati txiki-txikitsu bat baino ez, beste-besteko lana da, eta, ia. Urteetako lana. Bai, itzela da. Eta Euskal Herriko Atlas Etnografikoa beraz gain, Labairu Fundaziotik ere blog bat ireki duzue, eta bertan ere ematen duzue, bertako gaien berri, era gaurkotu batean, ez da? Bestera batera? Bestera batera. Bai, Atlas Etnografikoa da Etniker taldeen proiektu bat, eta Etniker taldeak lurralde bakotxean dagoz bertako erakunde batean txertatuta. Orduen, Etniker Bizkaia Labairun dago, eta hortik eroan izan da ganera idazkaritza eta redazioa eta atlasa egonda txertatuta Labairun modu horretara bete-betean. Baina atlasaz aparte guk ondarea batzeko eta transmisioa bermatzeko batez eta horreri begira hainbet proiektu egiten dugu, bai udalakaz, bai eskolatarako eta holan, ez da? Eta beti, helburua beti da ondarea batu, gauzak ez daitezen galdu, ez da? Eta aldi berean zehozelan argitaratu edo bidea emon aurrera egin dien eta barriro gizarteratzeko, ez da? Eta bide horretan, hori blog modura edo egiten duguna, zabaltzen duguna, etnografia atalak izenekoa, hori bai egiten dugu astean artikulu bat,
eta artikulu laburtsua, sareetan eta zabaltzeko, ez da, bakizuen sareetako mugak estu bat direla laburrak, testu laburrak, arinak eta errez konsumideotekoak, baina aldi berean, informazio bat zabaltzen dozu eta bakotxak ikusiko da, batzutan gaia interesanteagoa da, edo noberarentzat irakurle bakotxaren arabera, ez da. Eta hori da beste bide bat, era honetako edukiak zabaltzeko bai. Eta zenolako harrera izaten ari du ekimenak, bai blogak eta bai atlas etnografikoak, zein esparrutan erabiltzen ari da? Guk zabaldu iten dugu batez bezareetan eta atlasabe webgune baten ipini dugu. Erabilgarria da, nik ez dakit erabiltzen dan, horraino ezin dutzu zehaztu. Erabilgarria da konsumitzaile orokorrarentzat, hezkuntzan deko erabilgarritasun itzela, berez bai. Eta bibliografia moduan eta badakit askok erabiltzen da bena, beste batzuk igual ez da bezagutuko, baina badauka. Komunikabideetarako zetan esan ipez, aldien ukiten dugu konsultak, oin karnavala datoz eta ohitura honen ganean, edo oin ez dakiz zer fetxa dator eta hainbeste gauza ez da. Eta orduen konsumitzaile edo erabiltzaile potentzial asko eraskotakoak dagoz. Nok erabiltzen dagoen ezin dutzuta ondo zehaztu. Seguk sareetan zabaltzen dugu eta posta elektroniko bidez, blogarena posta elektroniko bidez bebai. Orduen arpidetuta dauenak, berak hartzen dau eta, klaro, eraskotako profesionalen altzen da. Eta interes gehien edo jakin min gehien piztu dituzten gaiak, ez dakit ere horretarako informazioa duzu? Hori oso sui generis izaten da, oso. Batzutan argitaratzen duzu gai bat eta bitu ze polite eta ze kurioso edo ze ez dakiz zer eta hola, pasetan da eta ez dakizu horren barriri. Eta gero beste artikulu bat ataraten duzu, porbete arruntagoa edo normalagoa edo dana, eta halako baten etzelezko entzutea edo hori konpartidutea pilo bat bider, edo nondik edo handi badeiezu, honen ganean zer, eta hau orduen zer, eta zehaztu edo zabaldu leiteke, eta oso kontrola ezina da gai hori, bai. Oso gatza. Gaietara murgilduta, adibidetara, esaterako murroietan eskamen gaiak asko eman du hitz egiteko. Kasurako. Esateko, gaur egungo ikuspegitik harritzeko modukoa delako, ez? Ez dakit horregaitidan edo kontrakoa gaitidan. Gaur egun harritzeko modukoa da, ze emoten dau, baina eske urte gitxiko aldaketat dira. Gure gizartean zer gertatu da. Atlasa zizanean apur bat urgentzia, apur bat bai ikusi eben, industrializazioa gazeta bizimodue guztiz aldatzen joialako, eta ganera aldaketa handiak eta oso harin egiten direnak. Eta arrezkero, zetan esan ipez, kontizu, emoten do telefono mobila beti ukidogula, eta atzo goizekoa da. Eta horren moduan, eta horretakarren guztia, ez da? Orduan, aldaketa dira oso harinak. Baina guk, grabazio pilo bat daukaguz eginda, morroietan eskame egondako jenteari. Baina gure gurasoen edadeko jenteari. Eta hori izan da normala, ez da? Eta, eta euren penak eta euren zerak asaltzea eta gora berak eta kontetan da bezanean, entzutekoa da, Eta, gaur egun esalei ezin dela pentsau behin, baina gaur egun bestera bateko morroiaketan eskamea da, etxe gehienetan jente edadeko aiagoten eskamea da, eta kanpokoak, bestera batera. Gauzek, alde batetik emoten dago ezin dela sinistu, beste mundu bat dela, baina apurre pentsau eskero, apurre eta azalean, azala apurtxo bete mobidu eskero, azpie bardine da, barrukoa, aldatu dire formak asko, baina, aldaketa handia, baina sakonean, emoten dagoena baino gitxi hau. Orduen, beti dago aldatzen, eta ondarea, bizimodua beti dago aldatzen. Baina aldaketak dira, batzu sakonak, dudabarik. Beste batzuk, barruan ez hainbeste. Ez dakite ondo azaltzen. Lehen aipatu duzu baita ere ez, zenolako teknologiak nola aldatu duen azken urteotan bizitza, eta eragin zuzena izan du baita ere umeen jokoetan, ez da? Eta atlas etnografiko horretan ere, biltzen duzu egarren mendean zehar, hainbat eta hainbat umeek egindako hainbat eta hainbat joko, 800 gutxienez, ez da? 800 edo dagoz liburuen bertan edo, inzarean, deskribituta.
hasi umea jaioparri direnean eureri iten jaki esanako negatzen marrakaz, kontau eta kantu ekaz eta holan, gero euretara egiten da bezanak, edo lehenago oin baino gehiago kanpoan eta basora joan da eta holan, edo jaurtitekoak, edo esera galapaneitekoak, edo salto-saltoka, mutilenak, neskenak, batera egiten direnak, eta, bueno, asko daoz. Horretariko asko oin egiten dira, ez? Trompan eta, bueno, ez dakite, sokan, goman, eta bai, moderno bat dira, baina egiten dira bestera batera. Edo lasterketakoak, edo jaietan, edo, bueno, gaur egun udalekuetan eta holan egiten direnak, ez da, basiliagaz, edo, ez dakit, eskegi zagarra eta guzigin beharra, eta hainbet dagoz orain egiten direnak. Beste batzuk, ez, eta gero ikusten dana da, gaur egun antolatuago egiten da bezala, beti edo monitoreakaz, begiraleakaz, gurasoakaz, takizer, lehenago igual libreago, badago saldaketak, eta zetan esan ipez, gaur egun pantailak dekien inderra eta presentzia, ez da? Horrek denborak entzen dutzo besteari, hori zetan esan ipez. Aldatu dira, eta batzuk igual gehiago galdu bebai, baina, bueno, beste batzu mantendu duten dire bestera batera, eta berreskuratu gure badira, hor dago informazioa. Horretarako balio da. Aldaketa gean handiena, ez, pairatu duena, lehen aipatu duzuna baita ere da, eriotza oikuneena, ez, zenolako? Bai, horretan aldaketa itzela da, lehenago jentea etxean irten zan, eta etxean hilkeran protokolo batzuk egoten ziren, etxe gehienetan egiten zirenak, ez da gorpu ezelan gorde, ezelan mantendu, jantzi, ezin zan gorpue bakarrik itxi, auzo guztie batzen ziren, auzo lana oso importantea da, era horretako rituatan eta zeratan, gorpue gero zelan eroan, nondik eroan, ze handan, lepoan eroaten ebezan, eta handariek egiten eben bidea, bidetzat geratzen zan. Hori handabide hori ja bidea zan ofiziala. Horrek eukidau zer handie. Gero baskariak egiten ziren, zenideak eta urrinetik etorri behar ziren, eta igual bertan etxean lo begen ditu behar. Hain berrito gondire, gero lutua zelan ipini, paltzez jaztea, eta hori dana, eleizara zelango sepulturea simbolikoa egoten zan, ze, klaro, etxeak eukiteban jarraipena eleizan, eta etxe bakotxak eukiteban bere sepulturea da, holan trapu bategaz eta ipintea, baina etxekoak gogoratzeko, osea, etxearen jarraipen modure, ez da. Era horretako gauzak aldatu egin dira, eta gehiena joan direz, inor ez da hilten etxean, eta hilten badabe, segiduen eraten da funerariera edo tanatoriora. Baina, bueno, gaur egun be despedidak egiten dira tanatorioan, ez dago lehengo besteko auzolanik, baina auzoak eta zenideak eta batzen dira despedida agur hori egitera, era batera edo bestera egiten da, ez da igual egiten lehenauko moduan hileta eta lizkizuna eta ez dakiz zer, baina eta kanpaiak asbarik, WhatsApp abizetan da, baina abizua moten da. Orduen oso diferentea da, horretan oikuneak guztiz aldatu dira, baina esan gure dut, lehen bezan ritualizazio bat despedida batena, eta despedidaren ritualizazioa orain begiten da, baina bestera batera. Horregaitik, etnografiaren aldetik beti egon behar da batzen. Hau lan hau ez da inoz amaitzen. Ze lehen batu zan, ordura arte egiten zana, eta lehen lurperatu egiten ziren, orain gehienak erre egiten dira, bueno, dana ez da, baina jatekoetan bebardin. Lehen jaten zan, sasoikoa, egoana, etxean egoana. Eta orain mundu guztikoa daukagu, edozein sasoitan, eta guztiz aldatu da dana, baina horregaiti batu behar da, sasoian sasoikoa. Hemendik 25 urtera guztiz diferente izango da. Bai, etengabeko aldaketa hori, ez da? Claro, eta guk esaten duguna, beti izan da hori, beti hori asko relatibizagoa da, asko. Orduak eta orduak eman genitzazke, atlas etnografikoaren mamiaz hitz egiten, oso interesgarria baita. Hamarkadateko lana, aipatu dugu, 8.000 orrialde lekukotzaekin, baita ere bideokin josita, non aurkitu daiteke? Bai, sarean dago, ipini ezkero, atlas etnografiko, cegaz, erdelgrafiagaz, atlasetnografiko.labairuygaz.eus,
hor dago zer guztia. Eta temaz atalean sartu ezkero, gaika dago, edo bestela azpien begoten diren dausolango ikonotxo batzuk, bertati sartzeko tomo bakotxerako. Tomo esaten dut, zelen tomoka argitaratu zen liburukitan. Da enziklopedia handi bat izatealez Euskal Herriko bizimoduari buruz. Eta osagarri bezala baita ere Euskal Biblioteka, ez, izango genuke? Bueno, guk Labairu sortu zanean, hau zan zutabetako bat, atlasa eta etnografia, beste bat zan hizkuntza eta literatura, eta beste bat zan liburutegia. Ze ikertzeko helburuaga sortu zan Labairu, eta ikerketarako ezinbestekoa zan bibliografia eukitea. Eta orduen internetik ez eguanez, liburutegia sortu zan ikerketa horren euskarri edo zer moduen, derrigorrez behar zan zer moduen. Eta bai itzelesko zera daukagu, eta sortu zen biblioteka izenagaz, hemeroteka itzela daukagu, eta gaur egun soporte klase guztiak, esan gure dut, bideoak, audioak, argazkiak, eta beste formato askotan dago zan, fondo handia dago, eta horrek asko lagundu dau atlasa osotzeko, bai irudi aldetik hornitzeko, informantek esandakoa bibliografiagaz eta kontrastetako eta osotuteko, eta oso lagungarri eta beharrezkoa izan da. Igone Etxebarria, Labairu Fundazioko zuzendaria, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zeueri eskerrak, eskerrik asko. Eta tarte bat eta jarraian bueltatuko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Nekane Gartzia eta Mikel Alvarez. Onain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta tiporin, eta kotxorin, bakarrik zaude, beldurren menpen, hemen nago, beldurra kanpo, ez naiz izango, zure preso begietara gatazkalatza. Nire indarra, etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, izkina denetan izo. Denetan beldur, etxera bidean bakarrik, etxera bidean bakarrik, mila begi dituzu, mila begi dituzu. Bakarrik, izkina denetan izo, izkina denetan beldur, etxera bidean bakarrik,
etxera bidean bakarrik, mila begi dituzu, mila begi dituzu. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu alde batetik Nekane Gartzia, eguerdion. Eta Mikel Alvarez, eguerdion. Atzoko gertakari bati helduko diogu, lehenik eta behin Donostian izan baitzen etxegabetze bat, bikote bat, adindu bikote bat kaleratu zuten. Azora funtsputrearen jabetzaren pisu batean, izan ere bere jabetza izan ondoren alokairua igo egin zieten eta ezin izan diote igoera horri aurre egin. Bertan, hainbat eta hainbat herritar etxeparean izan ziren mobilizatuta, beraiei babesa eskaintzen, baina ertzaintza ere bertaratu zen eta oldarraldia ere egon zen, ikusi dezakeguen ez dakite imagina daukagun, irudi horiek, momentu horretakoak. Eta, behin eta berriro errepikatzen diren irudiak, ez dakit ikusi ditugu atzokoan berriro ere. Bai, azkenean hau ez da albiste berri bat, zerbait egin behar da alokairuen arloko gai honi buruz, ze behintzat gero eta gehiago kostatzen dira energia, soldatak berantz doazte, eta azkenean ezin dugu hau onartu, daude pila eta pila pisu jende barik, utzik daude, eta merkatuari begira, nik uste, alokairuen aldeko jeitxiera bat egon behar da, bestela, zertarako nahi dute pisu horiek itxita, utxita eta jendeak kalean, ez da, onartezina da. Gainera, kasu honetan azpimarratzekoa da, funtsputre baten espekulazioaren ondorioz izan dela kaleratzea. Bai, eta gainera Donostin izan dela, uste Donostin arazo hau beste leku batzutan estrukturala baldin bada, Donostin are larriagoa dela. Ikusi genuen aurreko krisi ekonomikoan nola hipoteken aferan zentratzen ziren kaleratze gehienak, ziklo honetan, edo behintzat 2008tik hona, alokairuan zentratzen ari dira, eta hori, arazo estruktural bati neurri estrukturala jarri behar zaizkio. Eta orain, ez da behatzen ari den lege horretan, badirudi aurrera pausoa dela, baina ikusi beharko dugu nola geratzen den. Atzoko desjabetze horretan, Rosa Garziak hartu zuen hitza, Stop Kaleratzeak taldeko kidea, entzun dezagun beraren adierazpenak. Hago un llamamiento en nombre de los convocantes
de que en el próximo pleno del Ayuntamiento de Donosti declaren al fondo buitre Inmobiliaria Bascongadas Azora empresa non grata. Horixe bere eskaera, funts putreak enpresa non grata bezala adierazteko zera. Baina, esan duzu zuek ere, neurriak hartu behar direla, alokairuak nolabait mugatzeko, baina funts putrekin ere zer egin, zein da izan ere beraien helburua eta zer nolako ondorioak sortzen dituzte, Donosti bezalako hiriguneetan, beraien prozesuen ondorioz. Nik uste dut hemen badaudela, azkenean, elementu zentrala bada jabetza pribatuaren erabilera edo jabetza pribatua bera, hau da. Etxe bizitzan, eta hori konstituzioan ere agertzen da, etxe bizitzaren aferan, zer lehenentsi behar da, erabilera edo jabetza. Eta batzuetan, historian zehar, bi elementu horiek eskutik joan izan dira, edo joan daitezke, baina ikusi dugu azkeneko urte hauetan, batez ere azkeneko krisi ekonomikotik ona, bi elementu horiek edo bi norabide horiek elkar talka egiten dutela. Orduan, nolabait, neurri koiuntural batzuk izan daitezke, alokairua mugatzearen aldekoak edo errentaren arabera kalkulatzenen aldekoak, baina atzean dagoen, eta gainera Espainiar estatuak defizit handia daukan eremua edo afera bada, etxe bizitza publiko falta eta alokairu sozial falta. Eta orain arte alokairu soziala zentratu da, nolabait esatearren zaurgarriak ziren pertsona horietan, baina ikusi dezakegu nola eta populazioaren gehiengoa edo gizartearen zati handi batek, egoera zaurgarri batean ez dagoen zati handi batek ere, zailtasunak dituen etxe bizitza bat erosteko da alokatzeko. Orduan, hor jarri behar da fokoa. Bai, guztiz ados zurekin, eta gero azkenean saltzen digute lege berri bat egingo dutela, legeak ondo daude, baina gero zer gertatzen da, gero inork ez du inspekzioak egiten, ez dira begiratzen, orduan legeak baina inspekzio sakonak behar ditugu ez bestela, badakiko zer gertatzen den, gaztelera esaten den bezala, etxala lege, etxala trampa, eta hemen inork ez du begiratzen edo inspekzio onak egiten, eta gauz beti zirkulo berdinean, eta hori aldatu behar da bai. Paperean jartzen duen hori betearazteko mekanismoak ere ezinbestekoak dira, argi dago. Aurreko astean hain zuzen iritsi zen Madrilgo diputatuen kongresura, etxe bizitzarako eskubidaren aldeko lege berri hori eztabaida tartean dagoena, alokairuen prezioa mugatzea nahi duena, eta aurreko egunean izan zen gakoak saioan, Unai Fernandez de Bretoño, EH Bilduko legebiltzarkidea, honi buruz hitz egiten hain zuzen ere. Etxe bizitzaren inguruko gai guztiak Euskal Herrian erabaki beharko genituzkeela, beste gai guztiekin gertatzen den bezala, baina egia esan, erresistentziak daude, esaten da alokairuekin lotutako, kontratuekin lotutako zenbait kontu akaso ez direla gure eskumena, eta beraz, ikusten dugu interes askoz, interese handiarekin Madrilen egingo den legea, batez ere gai horrengatik uste dugulako, eskun sartu nahi zaiolako alokairuen prezioen mugari, ez da? Guk esan bezala, uste dugu alokairuen prezioak mugatu beharko liratekela hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, baina saiakera egin dugu legebiltzarrean, proposamen bat egin genuen, eta Jaurlaritzatik egin zitzaigun erantzuna izan zen itxaron behar geniola Madrilgo lege horri. Unai Fernandez de Bretoñok esaten duenaren arira ez da berriro ere Euskal Herria baldintzatuta Madrilen erabakiko den horretaz, eta baita ere gogoan izan Katalunian legea aitzindaria egin zutela alokairuen prezio hori mugatzeko zonalde batzuetan, eta aurreko astean bertan behera utzi zuela auzitegi konstituzionalak, beraz horren aurrean ere egon gaitezke gurean ere. Bai, da, nik uste dut eztabaidan nahiko konplexua dela etxe bizitzaren legearenaz, badaude hainbat elementu kontuan hartu beharrekoak. Alde batetik, etxe bizitzaren legearen erredakzioa bera edo aldarrikapena izan zen Podemosen totem nagusietako bat, eta hor partida da jokatzen da. Bigarren partida uste dut esan daitekela dagoela nolabait esatearren apur bat etxe bizitzaren afenaren baitan nuklearki, eta da zelen ezten den erregulazioa edo kenkagari fiskalak etxe bizitza duten pertsona horiei. Eta hirugarren partida bat ere badago, eta da etxe bizitza lege horretan eskuduntzak gobernu zentralaren gainean jartzen dira. Baina aldi berean, autonomiei ematen zaie askatasuna politika horiek aplikatzeko. Eta aldi berean gainera, aurreratuen dauden erkidegoei muga jartzen zaizkie, Katalunia kasu, etxe bizitzaren erregulazioa nolabait implementatzeko. Orduan, erregulazio hori edo nolabait autonomien kompetentzia hori behitik mugatu beharrean, hau da, autonomia erkidego aurreratuen beraien politika publikoak egiten utzi beharrean,
justo kontrakoa egiten da. Hau da, azpitik, legea azpitik zulatzen da, eta Madrid edo PPk gobernatzen duen beste autonomia erkidegoen kasu, ikusten da nola lege hori ez den aplikatuko orduan. Etxebizitzaren legea edo etxebizitzaren afera badakigu zentrala dela gure gizartean, baina partida ezberdinak jokatzen ari dira lege honen baitan. Bai, partida ezberdinak, baina gero Madrilen betiko moduan haiek begiratzen dute bere mundua edo bere politika zentralismo moduan, eta ez dira konturatzen autonomiak ez direla berdinak, hemen beste sistema ditugula, eta, klaro, batzutan nik ulertzen diote gure agintariek zer egin. Klaro, ados zaude, baina lege horretan pixkat zuk esan duzun bezala. Azkenean guren kontra doa, eta hor dago eztabaida bat autonomiari begira zer egin. Boskatu aldera, ez boskatu, lege hona da, bai, baina eske gero izugarrizko zentralismoa daka eta ez du errespetatzen gure autonomia eta hori gongo da gakoa, ez? Dena den eta Madrilen egiten ari diren etxebizitzaren lege hori alde batera utzita, hemendik, hemengo instituzioek, hemengo erakundeek eta administrazioek zer egin dezakete? Zerbait egin dezakete parke publikoa handitzeko, etxebizitzaren arazoa nolabait lausotzeko? Nik uste dut, nekanek esan duen arabera, gauza da legea nola dagoen idatzita eta beste bat nola implementatzen den lege hori. Eta EAN edo Euskal Autonomia Erkidegoan badago paradoxa bat, eta 2015an onartutako legea nahiko aurreratua dela terminoetan, baina aritmetika politikoak beste gauza bat esan zuen bere garaian, hau da, PNV-ek ez zuen onartu lege hori. Lege hori onartu zen PSek, EH Bilduk eta UPyDek bere garaian alde bozkatu zutelako. Orduan, ikusi dezakegu nola gobernatzen ari den alderdiak ez zuen onartu lege hori eta implementatzeko ere ez dute esango axolagabekeria dagoen, baina bai nolabaiteko mesfidantza dagoen. Eta EH Bilduko parlamentariak esan duen arabera, eurek proposatu zuten alokairua mugatzea, eta behin eta berriro esaten da, itxaron behar dela estatuko legeak zer esaten duen hori hemen aplikatzeko. Benetan sinisten badugu gure eskumenetan, eta benetan sinisten badugu hemengo legea aurreratu den horretan, esan bezala, 2015erako nahiko aurreratu bat zela, guazen implementatzera politika horiek. 2015ko lege horrek esaten zuen, inkluso, desjabetzeak eman daitezkela instituzio publikoen partetik, ez bada bermatzen etxebizitzaren erabilera soziala edo erabilera bere horretan. Orduan, uste dut, nahiko margen handia daukagula aurrera egiteko estatuak diona itxaron gabe. Eta afera honetan ere aipatzekoa, zenbat eta zenbat etxe huts dauden, hainbat eta hainbat pertsona etxe bizitzarako sarbiderik ez duten bitartean, eta batzuetan ere zaila egiten dela zenbatzea, jakitea, zehazki zenbat dauden etxe bizitza utzik, ez? Zer egin beharko litzateke horiekin? Nik uste kontrol gehiago egon behar dela, publikoki inspekzio gehiago. Gero ere bai, pandemiarekin agian konturatu gara jende asko bakarri bizi dela bere haien etxean, eta nik uste Europa mailan daude plan oso politak dira, jende gazteak bebai behar ditugu ikasteko edo independentzia bat eukitzeko etxe bat. Eta badaude plan asko, eta egin behar nik uste ondo daudela egiteko, zuk joatera bizitzera, jende honekin, aitite edo amaman moduan, eta haiek bebai, zuri ez zaitzu asko kosatuko, eta haiei bebai, zerbitzio sozial bat bezala egin behar da hau, eta nik uste proposamen polita eta aurrera joan zala bebai. Eta gero kontuan izan behar dugu, atzera bueltatu zen. Orain arte etxebizitzara sarbidea izateko nolabait 2 karril edo 3 karril egon direla. Alokairuaren karrila, jabetzaren karrila eta nolabait instituzio publikoek bermatzen zuten karrila. Zer gertatu azkeneko urteetan, alokairuaren merkatua oso puztuta egon dela eta prezioak oso altu izan direla, eta jende batek hartu duen erabakia izan dela, etxebizitza bat erosiko dut, ze interes tasak oso baxu gaude, eta horren alde egingo dut. Zer gertatzen azkeneko hilabetetan izan dugun inflazioarekin eta Banku Zentralak esan duenaren arabera, interes tasak ere altutuko direla. Orduan, jabetzaren merkatu hori ere inflazioa pairatuko duela. Orduan, alokairuaren merkatua prezioak oso altu izan da, jabetzaren merkatuak ere inflazio hori sufrituta, 3. karril hori ez badan bermatzen, hau da, instituzio publikoen aldetik ez badira politika publiko efektiboak egiten etxe bizitzara sarbide bat izateko, eta ez ere alokairu sozialaren forman,
ikusiko dugu nola ez bakarrik langile klaseak, baizik eta klase ertaina deituriko horrek ere oso gaizki pasako duen etxebizitza batera sarbide izateko. Eta guzti honetan, testuinguru honetan eta datorrenaren aurrean, atzo bezalako gertakariekin zenolako garrantzia hartzen duten babes eta sareak, elkartasun sareak, hainbat auzoetan eta hirietan sortutako etxebizitza sindikatuak informatzeko, ez bakarrik babesa emateko, ez da izan ere, batzuetan hasten zaizkigu ere zeintzuk diren gure eskubideak, ezin bezala. Eta gainera bizigaren munduan, ez gara nor den gure auzokideak, ez gara ezagutzen, gertatzen ari da, jendea hiltzen da beretzean, eta ez da inor konturatzen, isilpean, eta plataforma hauek bebai behar ditugu auzolanean lantzeko, eta oso garrantzitsua dira bai. Nik uste dut askotan, hemen egon da nahiko gauza kurioso bat eta da. Langileek adibidez, enpleguaren kasuistika guztia, historikoki ikusi dutela afera kolektibo bat bezala, auzi kolektiboa bezala, eta antolakuntza bat eman dela sindikatuen bitartez, elkarte profesionalen bitartez, edo bestelako elkarten bitartez. Ze gertatu da etxebizitzaren aferan edo eremuan? Saldu izan zaigula, etxebizitzaren afera norbanakoaren arazoa dela, edo arazo individual bat dela. Eta ez, etxebizitzaren kasuistika edo arazo guztiak ere kolektiboak dira, zergatik azkenean struktura eta dinamika berdinek operatzen dutelako ere etxebizitzaren politika edo merkatu guztian orduan. Antolakuntza kolektiboaren erramienta edo tresna hori ere efektiboa da eskubideak bermatzeko, inkluso lege hobeak egiteko, ikusi dugu azkeneko estatuko legeak ere nola izan duen hipoteken plataformaren parte hartzea eta maizterren parte hartzea, eta gainera eskubide unibertsal horiek bermatzeko. Gaizatatuko dugu, hemen utziko dugu etxebizitzaren gaia, eta gaizatatuko dugu izan ere atzokoan UEMak, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateak ikerketa baten ondorioak plazaratu zituen, zuzen euskararen kaleko erabileraren ingurukoak, eta gaurkoan gurekin izan dugu Gari Goikoetxea, UEMako teknikaria, eta horrela azaldu ditu ondorio horiek. Ondorio nagusien artean kokatu beharko genuke euskararen erabilerak UEMako udalerrietan bere horretan jarraitzen duela. 2017an egindako neurketaren emaitza berbera jaso dugulako, 60% pasatxo, UEMako herrietako kaleetan euskaraz aritzen direnak, baina emaitza orokorren azpian ikusi dugu txanponaren bi aldeak dauzkagula gure udalerrietan, batetik arnasguneak izango genituzte, UEMaren udalerrietatik udalerririk euskaldunenak, euskaldunen ehuneko handiena dutenak eta kalean euskara gehien entzuten den herriak, horietan beste tamaina euskara gehiago entzuten da, baina ikusi dugu joera nolakoa den, 3 puntu jaitsi da euskararen erabilera herri horietako kaleetan. Txanponaren beste aldean izango genituzke, arnasguneak ez diren euskararen ezagutza txikiagoa daukaten udalerriak, kasu askotan udalerri handiagoak biztanle kopuruz, eta horietan ikusi dugu euskararen erabilera apalagoa izan arren, horietan pixka bat igo egin dela euskararen erabilera. Horiek era oso laburtu batean, atera dituzten ondorioetako batzuk, eta baina eta berriro argi gelditzen dena da, euskarak eta euskaldunok dugun erronka dagoela erabilera horretan, eta nola asmatu erabilera hori bultzatzen jarraitzeko. Azkenean pandemia garaian ikusi izan ditugu. Azkenean zoritzarrez txikitsu askok bakarrik entzuten eta hitz egiten dute euskaraz klasean, eta karo, ez dira klaseak egon dira beretzean, haiek aitak eta amak ez dakite euskaraz, eta klaro, hori arazo bat da aurrerantz egiteko euskararen alde. Bebai datu oso interesgarriak daude, esan duela, ez dakite, hiri handietan jeitsi direla datuak bebai, edo Tolosaldean jeitsi dela euskararen nortasuna, eta hori bizkat arraroa iruditu zait, behintzat ni beste aldetik nator eta ezkerraldean zoritzarrez ia euskaraz da hitz egiten, kalean entzuten duzu, izugarrizko lan egiten ari dira bebai eskoletan, baina gero zer falta zaiguna da plazaratzea. Eta azkenean hori bebai edabidetan, gero globalizazioaren arira, plataforma HBO, Netflixez, eta iaz dago euskara hor sartuta, duan galtzen da. Baina, uste dute Netflixek sartuko duela ez dakit zenbat pelikula euskaraz, baina gutxi gora bera, balantzan jartzen baduzu, gutxi da. Uste dut azkenik urtetan paradigma berdinaren azpian gaudela kokatuta da jakintza
handitzen dela, baina erabilera edo berdin mantentzen dela edo murrizten dela. Eta uste dut hor salto bat eman behar dela. Eta askotan, zentratzen gara asko eremu formaletan, hezkuntza kasu edo bestelako eremuetan, eta hor oso garrantzitsua da euskararen presentzia bermatzea eta alduntzeko neurriak bermatzea, baina gutxiegi zentratu gara agian eremu ez formaletan. Eta lehen eremu ez formalak nahiko tasatuta zeuden, nahiko identifikatuta zeuden. Nekanek esan duen bezala, azkeneko urteetan, globalizazioaren ondorioz, hainbeste handitu dira eremu ez formalak, non euskarak presentzia galdu duen, izan sare sozialetan, musikaren produkzioan inkluso, Netflix bezalako plataformetan edo bestelako plataformetan. Orduan, uste du nolabaiteko estrategia aldebiko bat behar dugula. Eremu formalean euskara indartu, hezkuntza legearen eztabaida hor dago adibidez, baina baita ere, eremu ez formaletan agian beste estrategia batzuk albidetu, hori izango delako hain zuzen ere, bai erabilera handitzeko estrategia, baina baita ere, belaunaldi berriei iristeko tresna nagusiena. Baina hemen uemak egindako neurketaren ondoren badago beste datu esanguratsu bat eta askotan jartzen dugu fokua belaunaldi berrietan, umeengan, umeak omen dira gehien euskaraz hitz egiten dutenak eta adinez gora joan ahala galtzen da euskaraz hitz egiteko nahi edo ez dakite behar hori, zeren isla esan daiteke hori? Lehen komentatu duzuen Bai, datu kuriosoa da, baina nik uste dakian hamarkada horretan izugarrizko immigrazioa egon zen, nik bintzan ezkerraldekoa naiz eta hori ikusten da, aitita monak ez dakite, ama aita agia gutxi gora bera hor daude, eta klaro, haiek baldin ez badakite, aurrak bai, gero etxean ez da hitz egiten, orduan hor galtzen da, baina datu hori oso kuriosoa da, bai, nik horretan uste dute horretaz doa. Nik uste dut UEMaren azterketak bi datu positibo guztien dituela alde batetik umeen erabilera, ez? Asko handiagoa dela nerabeena edo nagusiena baino, hori positiboa da. Eta badago beste datu positibo bat, eta da, eremu urbanoetan, nahiz eta erabilera txikia izan, edo txikiagoa izan, handitu egin dela. Eta uste dut euskara nolabait saretzeko estrategiak bai edo bai hartu behar duela eremu urbanoen garrantzia lehentasun moduan. Eta hor gainera, aipatzen zituen beste bi elementu, eta da, arnasuneak behar direla, benetan, bai eremu urbanoetan, baina baita herri txiketan ere, badirudi herri txikitakoa bermatuta dagoela, dentsitatea oso handia delako, pertsona asko dakitelako euskeraz, baina eremu urbanoetan ere, nolabait topagune horiek sortu behar dira dentsitatea bermatzeko, baina eremu urbano horietako bigarren elementu bat, dentsitatea zara gore izan behar da, beste errealitate batzutera zabaltzeko kanalak irekitzea edo bideak irekitzea, eta hori lehen esan duanaren hildotik doa. Eremu ez formaletan ere, behar ditugu erabilera estrategia ezberdinak, baina behar ditugu ere erreferenteak. Azkenean erreferenten bitartez funtzionatzen dugu gaurko gizarteak, bai musikaren aferan, bai kirolaren aferan, eta bai beste eremu batzuetan, baina ez nuke esango datu guztia negatiboa direni, baizik eta badugu gau esperantzarako tartea ere. Bai, positiboak izan behar gara bestela. Bai, gero bai aipatuk behar duko dugu, bari TikToken eta Instagramen badago komunitate, euskaren aldeko komunitate bat, eta aipagarria da. Baina, klaro, gero globalizazioan arira, klaro, eske tanta txiki bat da, baina, bueno, esperantza daukat, ze behintzate, klaro, sozialki begiratzen badugu poblazioa, gaur aitak eta amak direnak, jende asko ez daki euskera, baina guk gure arloan 10 edo 20 urterako nik uste denok jakingo dugula euskara eta hori hor nabarituko da euskararen erabilera eta jakintasuna bai. Bai, afera honetan ere TikTokerrak, YouTuberrak eurek ere baduten nolabaiteko erantzukizuna, ez? Askotan hautatzen dutelako euskara ez den beste hizkuntza bat, jende gehiagorengana heltzeko eta alde batera utzita euskara, ez? Ez denolako ondorioak ekartzen dutu honek ere, ez? Horren gaineko hausnarketak ere egin beharko lirateke. Bai, eta askotan pentsatzen dugu euskarak sarbidea izateko beste realitate batzuetara agian euskara bakarrik erabili behar dela, euskara hutsez egin behar direla gauza guztiak. Eta uste dut hori ere askotan ez dela efektiboena, ez? Nolabait, eremu oso erdaldunetara hurbiltzeko estrategia bat adibidez izan daiteke, euskara eta erdera tartekatzea edo kombinatzea. Ze horrela naturalizatzen dira ere hizkuntza ezberdinetatik jasotzen ditugun inputak. Eta hori lehenengo atea izanik, agian bigarren atea edo bigarren pausoa izan daiteke, euskara hutsez egindako edukiak ere sartzea. Hor adibidez, musikaren inguruan egon da kriston eztabaida. Chill Mafiak egiten duena zer da? Euskara bultzatu
edo euskara gutxi etxiz gaztelerarekin hasten dute, segun orentzat, ez? Euskaldun peto-beto batentzat agian, ez da efektiboa euskalduntze norebide hori, baina oso erdalduna den eremu batean, agian estrategia hori lehenengo kate begi bezala positiboa izan daiteke, edo goratzen naiz orain, Izaroren inguruko eztabaida ere oso pilpilan zegoela. Izarok erabiltzen du inglesa, gaztelera eta euskera bere abesti guztietan. Nik uste dut hori oso positiboa dela, euskararekin harremanik ez duen izan Euskal Herritar batentzat, zergatik atea irekitzen diolako benetan euskarari. Orduan, nolabait, errealitate ezberdinak tartekatzeko edo txirikordatzeko estrategia ezberdinak behar ditugu. Bai, guztiz, azkenean ezin dugu euskara klasismo moduan ikusi, niri gertatu zait, eta azkenean zoritzarretez dut egunero euskaraz egiten, eta gian joaten bat bazara, herri txiki batera, baina aldatzen dizut eta gazteleraz. Ez aldatu, mesedez, hanka sartuko dut, baina euskaraz egin, azkenean aurrera pasu gehiago emango ditugu euskaraz egiten, ez hain ondo, baina egingo du euskaraz. Horretaz, pizkat batzutan klasismo pizka bat dago, musikan, kulturan, eta bar. Baina, positiboa naz, eta nik uste dute aurrera joango garela. Eta autokritika ere egitea, ez da? Lehen hitz hori, batzuetan kostatzen delako, batez ere ezaguna den pertsonaren batekin, ohituta zaudela beste hizkuntza batean hitz egitera, euskaraz hitz egitea gero batzuetan egiten da raro edo pausu hori ematea da gakoa, eta askotan hori da falta zaiguna baita ere guri, ez dakit nola ikusten duzuen. Bai, guztiz ados, azken niri gertatu zait, azkenean esan behar daukat, nik egunero zoritzarrez ezin dut euskaraz hitz egin, bakarrik hemen, eta batzutan lagun batzukin, azkenean irakasleak direna ez, euskaraz egin behar dute, baina bestean, astean zehar bizpahiru alditan, zoritzarrez. Bai, tamalez gaude diglosia goera batean, ez? Eta naturalena zoritxarrez ez da euskaraz hitz egitea. Naturala edo joera nagusia da bestea, hau da gazteleraz hitz egitea edo beste erdera batzuetan hitz egitea. Ze kontuan izan behar dugu Euskal Herrian ere ez dela bakarrik gaztelera hitz egiten. Frantsesa hitz egiten dela eta bestelako hizkuntza pila bat hitz egiten dela. Orduan, nolabait, euskara bultzatzea bada autokontziente bat. Eta lortu behar duguna, hain zuzen ere da, autokontziente bat ez izatea, hau da, naturalizatzea eta joera nagusia hori izatea, baina zoritxarrez esan dudan bezala, lehenengo momentu hauetan, bagian tresna kontzienteak erabili behar ditugu eta ariketa kontzienteak eta planifikatuak erabili behar ditugu beste realitate batzuetara zabaltzeko, ze bestela joera nagusia jarraitzen badugu beste leku batera joango gara. Hemen utziko dugu beraz gaurko solasaldia, eskerrik asko beste bengurean itzatagatik Nekane Gartzea eta Mikel Alvarez, eta jarraian eguneko albiste nagusia Karolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan.